Sindikalgintza, historian zehar, gai izan da borroka molde eta praktika sindikal ezberdinak garatzen. Greba dela, boikota, sabotajea, badira langile jatorria daukaten borroka moldeak, baina ikusten dugu gaur egun beharrezkoa dela birpentsatzea baita ere borroka moldeetaz, birpentsatzea praktika sindikalaz, eta alde batetik sujetua berrosatzen lagunduko duten eta bestetik eraginkorrak izango diren praktika sindikalak martxan jartzea beharrezkotzat jotzen dugu momentu hauetan. Zertan egin dezakegu aurrera, esaterako plantatu ditzakegu pikete solidarioak. Izango ziren sindikalki antolatzeko ezintasuna duten sektoreetan, ostalaritzan, merkataritzan, detektatzen denean esplotazio egoera bat, kanpotik horrelako eskratxe modukoak planteatzea metodologia sindikal bezala, pedagogia sindikala egiteko eta saiatzeko egoera horiei muga jartzen. Planteatu dezakegu baita ere babes sareak. Ez soilik lanari lotuta, baizik eta baita ere langabe direnekin, edota etxe bizitzan arazoak dituztenekin, iruditzen zait langile mugimenduak izan barrituela ere mekanismoak hori artikulatzeko, eta ezin dugula hori utzi elizaren edo beste eragile batzuen eskuetan. Langileok gugeuk babes eman behar diogu gure jendeari, gaizki pasatzen ari den jendeari. Esaterako borroken konfluentziak, azken urteetan bilatu izan ditugu uneak, borroka ezberdinak zeudenean, bakoitza bere arazo partikularrarekin bai, baina denok bat egiten mobilizazio marko amankomunetan. Edo esaterako prekarioak batzeko eta artikulatzeko balako masa mobilizazioak, esaterako marea urdina bezalakoak, bilatuko dutenak subkontratazioaren eta zatiketaren aurrean sujeto berriak sortzea eta horiek kalera ateratzea. Horiek izan daitezke praktika sindikal berritu batzuk eta horretan saiatu beharko ginateke bai teoriarekin, baina baita ere praktikarekin asmatzen zeintzuk izan daitezkeen formula egokienak sektore ezberdinak eta enpresa ezberdinetan antolakuntzan eta borrokan urratsak emateko.